リレラ愛するアベンプラサイドカスヤルデサグムンドアンカスゴラエグネロアウケラベリアンダウレエグネロディスイダデサグエグネロイリパレギテンドオサウデラコニレキンオサウデラコニレキンバニャnago bakarrik zu beste norbaitera joan zara ni ez nauzu behar zer nago ondo zarela eta nitaz pentsatuko ez duzula galtzen bazara bide aurkitu ezinik itxi begia eta bestua bestia eta etxera iritsiko zara oh yeah ari bidaiatu lagunak eraman ametzen atzetik paso itxaron hartzen zure barnean da izarran atzean altzegin ezazu bihotzari segi bihotzari segi edo norazo atzean edo zer egiten duzula edo zer esaten duzula bihotzari segi dicho en inglés. Es que no. Ah, dicho en inglés. Sí, pero es eso, pero si lo haces en euskera ya.